Andoaingo herri eskolan, beti gustura. Halaxe da, behitu, parez eta gustura gaude, osongi. Hemen txenago Andoaingo herri eskolan eta tita batean azterketarekin hasiko gara. Urduri daude, baina nasai. Nere eskuinean dago, Lina. eta nere ezkerraldean, Aiza. Aiza. Osongi, Lina eta Aiza, zuekin hasiko naiz. Hortxe zure galdera, Lina, Erne. Zenbat alde ditu triangulo batek? 3 erantzuna. A, B, B, 3, C, lau. Lau. Lau alde ditu triangulo batek esaten du gure Linak. C. Aiza, bai, lau ditu. Bai. 3 ditu, Lina. 3, bezan, horrela da. Ra, triangulo bat 3. Etzen erraxa, kuidao. Zein organok kontrolatzen du gure giza gorputza? A, garunak, B, hankak, C, belarriak. Gure Aizak tita batean esan du, A, garunak. Bai, osongi garunak, osongi Aiza. Zein margolari ospetsuk galdu zuen belarri bat? A, Jean-Paul Titan Luz, B, Van Gogh, eta C, Van Basten. Gure Linak esaten du, margolari ospetsu batek, Jean-Paul Titan Luzek galdu zuela belarri bat. Hala izango te da bai ala ez. Ez! B, Van Gogh. Van Goghek galdu zuen belarria, gizahua. Nola du izena? Txillidaren eskulturak dauden museoa. A, Txilli Eskultur Museum, B, Txillidaleku, eta C, Le Maison de Sculptures de Txillide. B, Txillidaleku. Egon zara inoiz Txillidalekun museoan? Ez. Baina badaki, berak badaki hor dela. Hala izango te da izan. Bai, halaxe da. Zein barazkia da oso ezaguna mozterakoan negar egitarazten duena. Negar, mozten duzu eta negar egiten duzu. A, tipula, B, baratzuria, C, brokolia. A, tipula. Inoiz egon zara Lina tipula mozten eta negarrez? Ez, bakarrika, nire ama. Zure ama, eta negar egiten du? Normal, halaxe da. Asmatu du bai, ala bai, oso. Ostirala iritsi da, ostirala, pozez betetako eguna, zatoz gurekin. A, laguna, B, txakurra, C, parrandara. C, parrandara. Zatoz gurekin, laguna, azen, zubazarrekin ez da, hor entzun diot laguna, baina oso ongi egin duzue. Jakintasunaren domina lortu duzu. Urrezkoak direlako. 0-tik 10 zenbat txalo merezi dituzue? 10. Oso, 10. Lasai, baina 10 ditu. Oso,